Gaur osasun sailburua den Nekane Murga eta segurtasun sailburua den Estefania Beltrán de Herediarekin batera osasun kontseilua eta koordinatzailea den gunean izan egin gara, berton diren bai erizaintzako eta bat bi SOS deiaken ertzainek ere prestatzen duten zerbitzua ikusten eta baloratzen. Nik gure aitortza helarazin diet eta baita eskertza. Zentzu horretan nik uste dut gaur azpimarratu dezakegula sarean lan egiten dugula. Eta sarean egiteak bideratu egin digula gaur esan ahal izatea, orain bai, hiritarrek jakin egin behar dutela, arreta bat behar izan ezkero, deia egin dezatela. Deia egin dezatela hartatuak izango direlako. Baina horrekin batera ere azpimarratu egin behar dugu. Aurre prebentzioa dela nagusi, helburu nagusia eta egin beharrekoa, bete beharrekoa. Eta bestetik osasun arreta izan ezkero, dei dezatela. 920 30 50 telefono zenbakira.